Kaixo, oraingoan unibertsitateko bi zerbitzu ikusiko ditugu. Wi-Fi sarea eta Google Workspace suitea. Mondragon Goi Eskola Politeknikoko ia eraikuntza guztietan barreiatua dagoen Wi-Fi sareari esker, interneteko sarbidea lortuko duzue zuen smartphone eta ordenagailu portatiletan. Horretarako, ikasleak sarea aurkitu behar duzue eta bertara konektatzeko erabiltzaile eta pasahitza eskatuko zaizue. Erabiltzailearen formatua honakoa izango da: Mondragon, kontrabarra, izena.abizena. Eta pasahitza pertsonalizatu berri duzuena. Bestalde, unibertsitateko ikasle izateagatik, Google Workspace suitearen produktuak erabili ahal ditzazkezue. Gmaileko postontziaz gain, Google Drive, Google Fotos eta beste hainbat produktu. Gogorarazi behar da, erabiltzaile bakoitzeko 20 gigara murriztuta dagoela volumen kuota. Beraz, postontzira sarbidea lortzeko, honako helbidea sartu behar duzue zuen interneteko nabigatzailean: https://gmail.com, eta bertan zuen korreo elektronikoko helbidea eskatuko zaizue. Orain ikusiko dugu nola egin behar den. Behin postontzira sartuta, postontziak eskerrekaldean karpeta ezberdinez antolatuta dago. Bertan kudeatu ahalko duzue zuen email guztia. Gogorarazi behar da, unibertsitateko informazio ofizial guztiak postontzi honetan jasoko dituzuela. Beraz, goazen ikustera nola konektatu behar garen. Zuen smartphoneko Wi-Fi sareetan ikasleak aukeratu beharko duzue. Ondoren, erabiltzaile eta pasahitza eskatzen da. Bertan erabiltzailea Mondragon, kontrabarra, izena.abizena formatuarekin eman behar da, eta pasahitza domeinukoa. Zertifikado aukeran ez validatu edo no validar jarri behar duzue. Aukera hau ez badago, sistemarenak erabili beharko dira. Kasu honetan, beste kanpo bat irekiko zaigu dominioa eskatuz. Bertan, mondragon.edu domeinua jarri beharko dugu. Behin dena egoki konfiguratuta, konektar eman, eta zuen telefonoa Wi-Fi-ra konektatuko da. Orain, Gmail postontzirako sarrera. Interneteko nabigatzailean, https://gmail.com. Sistema gure erabiltzailea eskatuko digu, korreoarena, beraz, izena.abizena@alumni.mondragon.edu formatuarekin eman behar zaio. Ondoren, sistemak Mondragoneko kontua dela detektatuko du eta berriro jarri beharko dugu gure postontziko helbidea. Hurrengo pausua pasahitza izango litzateke. Zuen pasahitza ahaztuz gero, login egiten duzuen aldiro, esteka txiki bat agertuko zaizue, non honen bitartez, zuen korreo alternatiboa erabilita, pasahitza berreskuratu ahal izango duzue. Beraz, esan bezala, berriro, postontziko helbidea. Orain pasahitza. Hor ikusten da esandako esteka. Eta orain, faktore anitzeko metodoa pasatu behar dugu. Gure kasuan, Microsoft Authenticator aplikazioa izango da. Pantailan agertzen den zenbakia, gure smartphonean berretsi beharko dugu. Eta, pauso guztiak pasata, Gmail postontzira joango gara.
Kasu honetan sistemak erabiltzailearen ezarpenetara eraman digu. Eta aplikazioaren botoiaren bitartez, Suiteko aplikazio guztiak edukiko ditugu eskura. Gmail postontzia aukeratuko dugu. Postontzian, gure posta kudeatzeko aukera desberdinak izango ditugu. Aldi berean, ezkerreko zutabean, lanerako erraminta desberdinak ikusi ditzazkezue. Hala nola, txata, taldeko txata, eta Google Meet bideo deiak burutzeko. Aldi berean, kontuaren ezarpenetan, beste postontzi alternatiboak jarri daitezke. Unibertsitateko postontziaren bidez, beraietara iristeko.